Txikitazaleak egun hun, Siberoko Arrokigako herrian gira egun herriko seme batekin egonen baikira. Jean Bordachar, egun hun. Egun hun. Eta eskerrik hanitz zure herrian hunkizin emanik. Badugu heben artista bat Siberoko kulturaren alde lan ta lan ari dena. Kantariak, kantu egilia, pastoralaria eta pastoral egilia eta Siberoko hainbat dantza eskola sortzailea. Bena, hasiko gira kantu batekin, ordin zer da lehenbiziko kantua? Lehen kantoia duk euskara zertako. Ordin kantue hau, edo galto hau, pausatzen ez den galto batuk. Kantue hau eginia eta musikaen egunin ordenarben lehen egiten zieia bertsu eta saio bat hola eta idatziz egiten zienentako eta horrekin lehen saio kenia eta geostik kantatzen diat eta maite diat kantatzia han eta hor. Ordin entzunen dugu? Entzutea jongitu. Eskerrik hanitz, bai. Hi. Mintzagea beratxa bertsu arauetan, syhareki haren txapa, euskal bihotzetan, heltu dago egana, aiten kemenetan, gizarte moldazale gueluraldetan. Argi askoriaren eder ikusteko, arbasuen indarra beti hedatzeko, gue hauren itxua kantuz argitzeko, ezeniot hoieran euskara zertako. Zumbaitek atazien nahi kanporatu, dudari gabetarik isilka zapatu, gue hitzen ahala beldurrez tapatu, mintzaje zaharrena hurun ohilkatu. Argi askoriaren eder ikusteko, arbasuen indarra beti hedatzeko, gue hauren itxua kantuz argitzeko, ezeniot hoieran euskara zertako. Iatzar sentorale ez egon negarri, mintzaje hau ez beita hotxa halkegarri, galdu ez dugu nahi museuan ezari, betikoz izan dadin gue altxagarri. Argi askoriaren eder ikusteko, arbasuen indarra beti hedatzeko. Bordachar sendiaren etxeain zinean gira,
Ez karrikan, bena amini bat mendietan, ja. Hau sortetzea, heben zure etxean sortu da, piztu da, zure euskal zaletarzuna, familian, sendian. Aitani kantainia, eta haen anaia ebai kantaizia, ama ebai kantaizia. Eta aitanien anaia hua eta dantza jakasle bai maulen luzaz jauntzidik. Eta jo heben nik amaikin diat ikasi kantan eta ardizesten eta eginelaik anaiaikin bi botzetan kantan aiazten gintia. Betiko kantuak, Siberoko kantu tradizionalak? Bai, tradizionalak zutia ordin, txahunen kantoiak hanitz eta gio, behantago hasinuk kanto egiten ni hau. Oihanian zuinden ezer, txorino bat kantari, eskualdun arbolari, zazpi probintzier, zazpi probintzier. Amodio dio gazter, eskualari beti esker. Inspirazionia heben holako gune hoitan aizadek ukeitia, bortu hoitan eta badek inspirazionia, gio gaiza, egunostako gaizetan ebai, inspirazionia jiten zikuk. Eta gio, pastoal hoientako eta egin izan diat kantu eta bai gio dizka hoientako ebai. Gai sozietalak bai hanitz eta hoi diago gehienik aipatzen bai. Bidia luze gogordenian, eta neketsu goxe gorrian, zumbaitek diez errai jantzian, asol gabia bide berrian. Bide berrian. Leheneko bideta ekamiotelki, eta hor musikalai lagunaikin folk irat ingi bat eta. Lehenin hemen kostaldin beti gaitzte, Siberun ederka izide kantamena, beti eta beti nostalgiko zide eta zentako zidea lagea xigo buitak eta hor dina lageatu getu kabinea. Eta plaze hartu diagene. Traba egosi, jente egoki, bidez eta legez nulla zidoki. Ordin, nik dantza ikasi diat heben agokigan, haunek ginelaik eta monauten nire bilten gintia, hor, eta Johane monautekin ikasten ginia dantzan. Haik jakutsi dikuk, eta gio, agokigako pastuala egin giniraik emila bedeatzen eta lauton hoita hamabostin, be dantzaiek heben jakutsi ginia, dantza eskola sortu ginia ordin, eta pastual horrentako, eta gioztik aitzina haiduk. Eta beste gio 2000 urtian junguntia mauleat bizitzea, ordin maztiaikin, eta muntatu ginia ideia pastoal bat behar ginira egin 2000 lauian, eta ordin dantz eskola, ordin hane sortu ginia, bigeren dantz eskola, eta taldetxo batekin. Siberu aipatzen denian, maskaradak, pastoralak eta dantzak gogorat heltzen zauzkigu. 60 markadan alere, hil zorian egon ziren oiturak. Siberoko 12 herrietako dantzariak biltzen dituen aintzindaiak deitu elkarteak, aintzinapika ikusgarriaren bidez, gora behera hauek kontatzen dauzkigu. Zumait asolatutuk behar zela dantza etxeki herrietan eta lanin hasituk eta hor jakusten diagu nula neskatirek egin dien lan eta bai potikoek bai prefosta eta ikusgarrin batukek leheneko gaizak eta egunko gaizak eta biharko gaizak. Lehen botikok baden batzian, memento bat ezpiu neskatiak behar zutian,
Ordin horrek dantza ez galtzia izan duk eta hoai potikukak ahazten duk ordin ahidik eganak usantxetan sartu geret goikon. Dantza bai, bina dantza jiaga bez speita deuse ordin usantxak hartuik izan ditien familietan, bina bai hulako ikusgarrien egitiaikin uska balia dezagun egunaztako bizian. Eta ondotiko ikusten jat gaztike lotzen diela zinetz azkarki eta ikusgarri egitez eta dantza eskolak biziaztez eta horrek plaze egiten dik lan egin dugula jakusten dik eta ondo kuak bat dugula eta usten ahalko dugula tranquil segida badela. Bena, ez argunt, zenta 2025 urte hartan, beste ikusgarri bat muntatu duzi, gazteki lan. Bai, hau aitzina biga daitzen duk, horre antzerkia baduk, gaztek eginik, baduk bertsua, baduk dantza eta kantoia. Sorkuntzak alkaretatu tiaigu eta ikusgarri hau muntatu eta maulen hasi gutuk eta atagatzen finituko diaigu. Miarritzetik pasatuz eta hainbat egitik hegoaldin? Bai, Arrasate, Iruña eta azkena atagatzen izanen duk. Ok, justo sartzia ikuatzen zide, heltu ondun. Ze toki egera. Bai, egin edera duk, egiz edera. Jaunak agur. Eta eskerik hanitz gurekin juntaturik. Hemen gira beraz Larrañeko elizan, hemen bi kantu entzunen ditugu. Bena lehenik eta ben jakin nahi nukiz eta nola deitzen den zien taldea. Bai, eta ordin taldian izena ez diago sekuran haitatu jarri izan. Ordin atin ezartzen diago seien izenak, simpleki, edo besteran mordasak taldia, hoi finkatu berri diago hola deituko gunida. Togio juntatzen gutuk heben elizan kantatzeko, susia, edo besteran Roberten etxen eta egiten diago guen mustrakak. Beraz, Jean Bordacharen taldea ibili da mundian gaindi, Ipar Ameriketan, Hego Ameriketan, Euskal Herrian prefosta, eta nolaz ez Frantzian gaindi, ordin, zer edatzen duzie, beraz, zien kanta zaretarzuna? Izan gintian, Kalifornia egin jagu Quebecoa, izan gintian hanko Euskal Etxeetan ebai, eta batzari beti hun bat, prefosta goxoki, plazeek ilan junguntian eta plazeek ilan kantan jauntzi hanko Euskaldunentako, eta ustat heke gutai zerbait bilduzien, memento tipi hun bat, nik pentsatzen, bai. Gue kantoiak tutzak eta Sibeoko maneala, hebben emaiten dutugun usatu izan gen bezala hor entzutea, hau ginelaik, eta Pireneo-otan emaiten zen lehenagoko maneala, polifoni batuk, zen eta memento bat ez daigut lau bost botzeta, urentzetan egelaik, eta ernahidik, bai, lan tu behar dela mini bat,
kantu zaharrak emaiten ditiaigu, zumait, bena bai berriak hau aberats deitzen duk, aberats kantoia. Hau Jean-Louis Davanek hitzak eginik eta nik ahaidia. Aberats izatia guziek amesten, bena borrosentzat ahala damesten, lureko mugek ere, bazter bat ezarten, eta potere dunek soberan ebasten, eta potere dunek soberan ebasten. Gizona biak behin otointzegintzia, ez lezala zelia, utzi gutitzia, ez eta henez kampu, diharuz dasia, bien artian ledin, bizi zuhurtzia, bien artian ledin, bizi zuhurtzia. Hau egonez ere, kostatzen heltzia, henian egin lana, eta gastatzia, lige sentiletada, badu xuxentzia, aberats izan gabe, untxa bizitzia, aberats izan gabe, untxa bizitzia. Bizia jaburbeita, dugun untxa beta, beharun antalagun, eta erespeta, hortako hunden oro, askia beraza, erosi gabe ordu, zorion perfeita, erosi gabe ordu, zorion perfeita. Ezagutu genuen, 1985 zure herrian, Arrukigan, agire pastoala muntatu zenutenean. Eta zu haurek nahi zenuen hori muntatu egin pario amini bat eroa edo ertzua. Bon, puntuhetan pastoalak herri handietan baizik ez zutia egiten. Eta guk uduzikia, aski kantai baginela eta herri txipi batetan holako gaiza baten antolatzeko. Eta hola abiatu guntia, kosteko zela hanitxeran baganakia. Bena, herriko txia ikusi guniraike eta guke harritik zutia, hiu aldiz herriko budjeta behitzen. Eta bena heltu guntia egite eta nanako pastoala edera egin ginia, bai. Eta agire pastoala, lehendakaria, Euskal Herriko lehendakaria, ordin spekzen guti ere horren egitea. Pierre Larrorik jamaiten zia bizkarin kargu hoi eta egiazki sujet handia izan zia. Eta pastoala ederki idatzik zia, Jean-Louis Davanek idatzik zia pastoal hoi, eta omenaldi edera. Ikus ditzadan, maite ditudana, eta Euskal Herria bizirik eben dagola. Zagutu dia untsa nula egiten zen pastoala eta idatzi dia geobeantxigo eta geobeantxigo bai idatzi nia eta Teresforo Montzon pastoala. Eta pastoal hoi larrainen emanik izan zia eta pastoal hoi eta rakasta handi eukentzia bai 2011an. Eta bigeren pastoala idatzi nia 2012ko Arrukigan berriz eman ginia eta ordin diasporai buz eta
ikerketa egina, diaspora aminio eta zagutzenia, baina hor Jose Mendiagan bizia kontatu egina, eta horre, gu historia ezpeiteiki einhurke kontatzen, pastoral hoien bidez kontatzen gina ebai Euskal Herriko historia. Eta hiugaren pastoala ebai eginia heben maulekuan 2018 berako salduna hebenko mauleko bizizale bat eta hemen ezagutuik izan zena eta be juntazionak horro rentzine eman zitia beharun anter eta hain bizia kontatu ginia ebai. Marcel, beraz, jakin nahi nuke, nulaz biltzen zisten kantatzeko, nundik jiten den jantza ohitura, nula transmititzen den, etxean entzun duzu jentea kantatzen eta gero partitu? Egen arraiteko ni txipitik dejaik heben Siberun biziniz, eta lehenik dantzan hasi eta geho bestakan eta kantan naturalki hola beti izan duzu. Eta hor eta lagin hoiekin plazer duzu kantatzia, beti aitzina eta haurek irane aiko gututzu kantan. Hola. Uste dit Euskal Herrin eta Siberun dantzan, kantan, kultura oro izigarri importantela eta behar dugula transmitizitu hoiko guen artin, eta, voilà. Jean, azken kantu bat entzunen dugu eta beraz jakin nahi nukizu, zer den kantu hau? Kantu berri bat eran dezake? Deitzen da Siberotaren urantxak, eta hau eginik izan zen Arrokigako pastoalantako, eta gehoztik amenibat kanbiatu nutin hitzak, eta taldin hola emaiteko gizan. Siberuari alako amodioa deklarazio bat da, kantu hau? Bai, Siberua han eta hor jakusten dizugu bizi dela, eta hizkuntza ebai txekitzen dugula, eta sorkuntzak ebai badiela. Odean, biba Siberua, biba ziek, eskerik hanitz zinez guekilan izanik, adiskideak egunko beden urrentzen da emankizuna, laster bat eginen dugulakoan nagoan artean, untsa bizi, izan untsa dio. Siberuaren ezagutzeko, ibiltia maite dienentako, behar da urte bat paseatzeko, herriak bareat beitira franko. Siberoko uzantxak urte horoz piztiak, etxeki behar dugu, esekulan dudatu, kanto dantza eskuara, beita hazien beharra, beti egon dadila, bero gue odola. Bako seskiula alde batetik, urdinak be muskili bestetik, hor dira deurun ezaguturik, Euskal Herintzinez famaturik. Siberoko uzantxak urte horoz piztiak, etxeki behar dugu, esekulan dudatu, kanto dantza eskuara, beita hazien beharra, beti egon dadila, bero gue odola. Heben ahide ziegu eran, kantoiak ugula bihotzian, hola jingira ziren aizinian, denbora Siberoko uzantxak urte horoz
etxeki behartugu, esekulan dudatu, kanto dantza eskuara, beita zien beharra, beti egon dadila, behogue odola. Siberoko uzantxak, urte oroz piztiak, etxeki behartugu, esekulan dudatu, kanto dantza eskuara, beita zien beharra, beti egon dadila,